Kaixo, zer moduz, ongi etorriak Matxinsalto letrazale artera. Idazle baten lurraldea, edo literaturarena, edo artearena, deserria dela sinisten dugunontzat, egokia da. Feministekin hitz egin da. Plataforma bat izan zenetzat. Zure argiak azkar distiratzen du. Baina nahi zaitu eta beratz, eta beldura zaratago. Zure iluntasuna ere ezagutzeko. 1948an Oteiza Sevillen bere azken lanak egiten. Ez aigustatzen dire ez jakintasunarekin topo egitea. Zunean, eta frakasatzen duzunean... Frakasa eta ezepzioa esaten dira beti nik esaten... Los Angeles hiri erakargarria izan daiteke kanpotik. Handago Hollywood, ametxen fabrika delakoa. Handago glamurra eta bufoa. Momentu hortan garrantzitsuena hori da, ohean egotea bere amorantearekin. Alde batetik, lasaitasunez arrazoi batengatik. Eta hori ez da nik egin dudan zerbait hori. Karikatura baten kritika dela totalitarismo guztiena. Sano indartutako movimentu bat. Tentzia horretatik, mendekotasun horietatik askatu itzen da idazleak. Eta ez instante no se nos había ocurrido. Ziren baten abakeak izan den ideia hortan. Eta gero bien artean, batekin ondoren, biek eriotza bat, hilketa bat burutze. Eta beldurra, kimika hutsa baizik ez omen da. Fernando Morillo, dena esplika dezake zientziak? Ezek ezin dudana esplikatu, zientziak emateu irizpide indartsuak eta interesak. Herri ez den honetantxe eman zituen udak. Ondartza, kasino, pasealeku, terraza. Horkitzen nire zaliua, eta porzak harin sartu balatzaketako poltzikuen inokez ikusteko. Eta orain behar bada literaturak nahiago du, nola pentsatzen dugun. Baina liburu zoritzarrez dexente da euskago, garda unan. Beraz, belarriz irakorri nizkion. Tuen txirrindularien historiak anketil, pulidor. Thank you.